Hola, zemuz. Bueno, ikusten hau hemen bakarren nahuela Lore bakit bengantza hartu duzula, Baina, txika, ez dakit zergatik ejatzen zinen, oso gustore oten da bakarrik, Bueno, oain bai, bekarioa behar dudala, Norbaitek bidali aldu bideoa, ozer bate. Jarri ba, jarri. A ber. Bueno, hementxe, Martintxo hirugarrena naiz eta, badakizute zerbait modernoa behar dinuten eta hemen nago pilotari, atzelari, lehen azpeko bat ospa inuen eta baina segartzen eta, bakizu, ni Lore ongi ikusi dute, borroz ongi, bai, Martina, zure personal trainer izango naiz eta, bakizu, hartu nire telefonoa, 6-2-9-5-6-6-6 izango izan, bato sonatzen kenduta jazta, ni atzelari bakizu, eta paketea emateko hemendik ara, eta, ni uste dena esan dutela ez da. Personal ze? Oi zehar? Bat, bi, personal trainer, Martina, kaixo! Hori entrenatzaile pertsonala da, beharra badaukazu, Ze, ni hau dena fibra da, ezu? Bai, eta entrenatzaile pertsonala ez bada gutxienez, pelota klase batzuk biak behar ditugu. Alaba, ze desastre lehen gugunean, ikusi bidea. Jarri, ze lotxa. Atxaldeon, hemen txegabiltza irurtzungo frontoian, ITB, Bueno, gaur jokatzen die Frontenis eta Goxuako txapelketaren finalak. Eta ze, dena preste, Lore? Bai, irazte utzi didaten pilotak imina ez egiteko. Baina, oik, tak... Bueno. En fin, bakizue, gu ja... Hombre, nahiko importantea gala ja herrin, VIP, very important person. Ta deitu gaituzte, Horezko sakea egingo dugu! Venga, guazen Martina gugabe zindirela hasi. Bai, venga. Bileta, bera. Bai. Pedrito, egiarreta. Egiarreta eta irurtzun, kombinazio polite bat. Hori da. Ze kategoriekoa? Lehen biziko maia. Bueno. La ostra, Pedrito, tu Pedrón. ¿Y a ti por qué te llaman Pedrito siendo tan grande? No sé, porque antes sería pequeño así. Claro. Eta zein doztezok? Irabazi. Ezin dute. Eiderrek etzun espero. Orduan urren gortean berriz errik pikatuko zuen. Lehenengo mailan. Igo dira lehenengo mailara. Bueno, osasuna baino be orduan, Asko zo, Nere amak esaten zun, que lo importante es participar. Hoi da. Gustora ebiriga. Alba genu, tanto gehiago egingo genituen, baina, hori. Gustora ebiriga, bai. Baina gero ratotxoa faltzen da, guain. Hoi hobena da. Bueno, eta zu ere finalean. Bai. Ta ze pastu da. Galdu indugula. Ai, ama, ni ikusten egon du naiz, Eta kriston remonta da, nik ikusten nuen epikoa izango zela. Kasi. Kasi, hor geldizu, urren gortean berriz. Kaixo, nola duz izena? Kaixo! Bai. Bueno, eta zuk ere Frontenisean jolastu duzu gaur? Hautza palez hitz egin,
Bueno, denetan zaudezu, martxa hundia, frontenis. Pilota jolastezue? Ez, utzi dugu. Utzi duzue? Bai. Eta hori? Ez digutelako nola da premio de consolación ematen. Konsoladoreak ematen dute premio bezala, oze. Bueno, eta baina irabazi duzu, ez? Oze egin duzu? Kalea oso ondo. Ni Tamara naiz, bat birulao. Bueno, norbatxei, sorbeteak ja, efektu egin dio, dirudienez. Menos bat guai dantzasi ardola bestela unek ezakitzen golukeen, Yo no he perdido la esperanza de que un día tú me quieras y algún día me querrás. Tarde o temprano serás mío, yo seré tuya algún día y lo tengo que lograr. Que conste amor que ya te lo advertí, que no descansaré hasta que seas mi uno más. Pues tú me gustas de hace tiempo, mucho tiempo atrás. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Me gustas mucho tú. Tarde o temprano seré tuya, mío tú serás. Ze super fuerte, mundiala izan duzen. Ze gustora pasatu ginen, Marti? Eta dantza pila, ze pasada. Ni emozionatuan egoen hor, zozketak, sari pila egon duziren, jendea leku guztitatik, sakana guztitik etorri zen, oso majoak eta, superramentazo, Marti? Bai. Jende, oso ongi pastu zinuten, bai. Da jende asko pasten du ongi, Da mundutik ibiltzen den horri ide, bai, Zen norbait ibili da, ez? Bai, Irurtzundarrak munduan! Hoi bai, Irurtzundarrak munduan. Brunengorn! Ole, Albertito! Campeón, Nipe. Hay 4, güey. No voy a sentirme mal si algo no me sale bien. He aprendido a destapar y a tocar con la pared. Aize majoa, Juan Felipe horrizkiatzen handetan, Ze Felipe? Felipe seigarrena? Martina, ez! Juan Felipe Ipe Irurtzungoa betidanikoa! Ai, ze susto, txika, baina eske ez dau besteik. Juan Carlos Juan da Felipe sartu. Da, guain, ni nazkatuen hau. Beste aukerarik ez dau. Bai, gure eskubidea. Herri ekimen bat da, eta ekainaren 8an Durango eta Iruña elkartuko dituen gizakatea izango da. Egie, beste egunen Irurtzunen aurkeztu zen, eta Jabarren ere bai aurkeztu dute, eta, ze ambiente egon behar den. Eta, ze ambiente izan du zen, Eta ikusiko duzu ez epita polita egin genuen guztion artean. Egia, guk ere metro bat erosi dugu! Beste inor mendean hartu nahi, etorkizun hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditu maite, elkarrekin bizi nahi dugu solik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizun hautatu. Nik metro bat erosi dut. Nik metro bat erosi dut. Nik metro bat erosi dut. Guk metro bat erosi dugu. Guk metro bat erosi dugu. Nik metro bat erosi dut. Ni ere metro bat erosi dut. Guk metro bat erosi dugu. Baita metro bat erosi dut. Guk metro bat erosi dugu. Guk metro bat erosi dugu. Guk metro bat erosi dugu.
erosi dugu! Ni 100 zentimetro erosi ditu. Metro bat erosi dut. Nik ere metro bat erosi dut. Nik ere metro bat erosi dut. Ekainak 8an, han ikusiko gara, Irurtzogo plazan, Bueno, eta Irurtzogo festetan ere bai, eta lantzari egunean, eta bueno, eske... Jarri agenda!